Ni eleak libreen izenean e, zigoroleaga, Rosa Iriarte eta eneko kompaniz e, ausiperatuen izenean. Bai. Bueno, e, Arratzal León, eskerrik asko tortsa gatik. E, elduden maiatzaren amazazpian, e, makro epaik eta berri bat hasiko da, Madrilen. E, orotara bederatzi euskal herritar izango dira epaituak, eta honetan leporatzen dietena da ekin antolakundeko zuzendaritzaren kide izatea e, berintzipio sekainaren e, bi arte luzatuko den epaiketa. Hauzi patiutako pertsonak, hemen daude, e, niren guruan, e, Urko Ayerbe, Jose Alda Soro, Anea Izariz Navarreta, Sandra Barrenetxea, Erika Bil Bilbao, Eneko Konpaiz, Ugaitz Elizaran, Egoitz Garmendia eta Rosa Arte. Eta bakoitzari bederatzi eta maus urte arteko espetxe zigorrak eskatzen zaizkio, oso espetxaldi luzeak e, oinarria autoinkulpazioak eta, eterinkulpazioak dira, beste behin, eta beste behin ere, sumari osoan ez da gehiertzen, naiz eta horrelako eskaerak egin, esbortzasko ekintzarik, ez armarik, ez antzekorik, ez? Bueno, e, nik leak libreren izenean hitz egingo dut, gero eurek bueno, ausipetu, ausipetu esala, ez? Esalduko dizugu nola ulertzen dugun epaiketa, eta e, horren aurrean zer antolatu dugun elkarrekin. Eh, leak libreen aldetik esan bardugun lehenengo gauza da, gure burua ulertzen dugula eskubide zibil eta politikoen aldeko aterki, aterki zabal baten moduan. Eta, bueno, ba, zentzorretan e, eh, lagun hauek etorri zirenean eh, planteatzera, elkarrekin borrokatzea eh, pues, eraso hau, epaiketa hau, eh, genuen salantzarik izan, ez? Eh? E, eh, azteko ulertzen dugulako hau, pues, delako beste ondorio bat gehiago eh, dena eta da, politika horrena eta legezkan poratzen politikarena, estatuak urteetan garatu duena. Politika bat bihurtzen dituena eskubiden praktikatzea terrorismo delitu. Ez? Zentsu horretan, esaten dugu berdin zaigula zer leporatzen zaion edo zein pertsonari ezin dela epaitua izan e, lege eta epaitegi hoienpean e, zuzenbiaren aurkakoak direlako, ez, ez direlako zilegiak, baina gainera kasu honetan ikusita e, froga alarriak, horrelako espetzaldiak eskatzeko direla bilerak, txostenak, arkatzak, ordenadore USB-ak eta, eta antzerakoak, e, babestu ez ezik, e, haien delitua gure egiten dugu, ez? gaur asalduko dugun dinamika, beraik asalduko dizuetena, di borroka klabe batean ulertzen dugu, eta gure aldetik bi helburu, bi helburu nagusi e, ikusten dizkiogu. Batetik, e, hausipetu zehatzauen inguruan babes antolatzea eta epaiketa zehatzau, e, salatzea, baina bestetik e, oroar eskubide zibil eta politikoen aldeko e, borroka elikatzea. Ulertzen dugulako e, epaik eta berri hau e, testu inguru orokor baten barnean e, kokatu behar dugula. Eta e, testu inguru horokor hori da, batetik, askenengo amarkadetan estatua garatu dituen salbuespen neurri guztiak, arkitektura oso bat ez da eraitzia izan zutabe bakar bat ere. Eta horiek garatzeko, bere garaian garatzeko argudioa izan zen etaren borrok armatua urteak dira etaren borrok existitzen ez dela, baina lata guztiz mantentzen dira salbuespen neurri horiek, Eta ez hori bakarrik, baizik eta gainera, ez, disidentzia berri eta zaharren aurkako neurri berriak inposatu dizkigute bidartean, ez? Mosal edo, edo zigorko de berritu e, eta gainera, en modu endogenoan ere guari gara eta barneratzen salbuespen kultura hori, Osa, adibide bezala ere, ba, ez digute Madrileko poliziak edo paitegiak aplikatzen, baizik eta ertzaintzak eta udaltzaingo ezberdinek, ez? Eta hori gertatzen ari da. Edo arrasaten eta sumaian, orain berriki aprobatu dituzte ordenantza garbik eta ordenantza berri batzuk, eh, azkenean eh, afitza jartzea kalean debekatzen dutenak, ez? Espazio publikoaren erabilera mugatu nahi dutenak. Gure ustetan, disidentzia eskubidea berrez kuratuko badugu, erasu guztien aurrean planteatu bar dira erantzunak eta babes dinamikak, honen aurrean eta beste guztietan, eta horregatik ulertzen dugu e, epaiketa hau mingarria bada ere aldi berean aukera bat dela, ez? Aukera bat dela, baina aldi berean ardura bat eta ardura ulertzen dugulako eskubide hauek hitz ari garen eskubide hauek antolatzekoa, ha, adierastekoa ha, eta bar ez direla ausipetu hauen eskubideak edo e, beste epaiketa bat dagoen orain, e, astnugal lelopean egiten ari direna ausipetu hoiena edo unean uneko sigortuena, baizik eta gu guztionak direnak. Hortaz uste dugu gu guztion ardura eta ez bakarrik aukera dela e, guzti horiek eskubide hoien defentsa egitea. Orduan, bueno, uste dugu hori arduras eta kompromisos jokatzeko unea dela. Bai, e, bueno, guraldetik e, sortzi barra 2002 sumarion hau izenean, e, En, iru helburu nagusi finkatu ditugu, ez? Alde batetik e, prozesu guztionek e, dakartzan ondorioak e, ikustaraztea eta salatzea. Beste alde batetik e, eskubide zibil eta politikoen defentsa e, burutzea. Eta hirugarren helburu nagusi finkatuguna bada, e, arduras jokatzeko deia, ez? Deia luzatzea bai oro har euskal jendarteari eta, eta eta eragile sozial, politiko, sindikal e, guztiei. Beraz, esan, esan bezala lehenengo le, le, helburuari dagokionean, eh prozesu honen ondorioak salatzeko eta ikustarazteko en, salatu nahi duguna bada, lehenik eta behin, ba, txiloketaldian jasandako tortura, tortura basatiak, ez? Guardia Zibilak e, estatuak eskaintzen dion de osoz baliaturik, ba, bai gure buruak eta bai irugarren pertsonak ingulpatzea bilatzen zuten tortura saio luze, luze eta krudelak eragin zizkigun, Bestalde batetik, terrorismoren e, etiketapean militantzia sozial eta politikoen kondena salatu nahi dugu. Kondena bai, diogu e, ozen gainera, Aspalditik ari garelako kondena hori kondena hori pairatzen, ez? 2010ean atxilotuak e, izan ginen, inkomunikatuak eta torturatuak ondoren e, ia bi urte eman genitun behin-behineko espetxaldian, eta gainera Euskal Herritik 500 kilometrotara inguru bataz beste dispertsatuak, gainera eta ekonomikoa e, pairatu izan dugu Eta e, gaur egun, ba, behin baineko askatasun egoerak e, dakarren ziurgabetasun erabatekoa, ez, pairatzen ari gara. E, bestalde batetik, e, guzti salagarriare iruditzen zaigu, e, bera, suposatuko digun, koste ekonomikoa, ez, kalkulatzen duguna, ba, berrogeita bost mila euro ingurukoa, izanen, izanen dena. Eta hau gutxi balitz, ba, en, agustiak guri eta baitare gure ingurukoi, eragiten dion edo eragiten digun ondorio eta koste psikosozial, emozional eta humano ere azpimarratu nahi dugu. Bestalde batetik, esan bezala, gure bigarren helburu nagusia bada, e, oinarrizko eskubide zibil eta politikoen defentsa eta edozein jarduera politikoaren zilegitasuna aldarrikatu nahi dugu. Norbera metxa eta azken batean proiektu, edozein proiektu politikoaren alde, askatasun osoz, beti ere, jarduteko eskubidea aldarrikatu nahi dugu. Eta hori dela eta eh, aldarrikatzen dugu bederatziak eh, libre, ez? Gure bizitzak ardura digulako, Euskalduron bizitzak ardura digulako, eta ardura hori konpromiso bilakatu nahi dugulako, oiukatzen duguna da bederatziak libre, bas lives matter. En, esan bezala, ardura hori konpromiso bilakatu nahi dugulako. E, Basraiz mater e, ideia eta leloa jendarteratu nahi dugu. E, en, Dakizuenez, estatu batuetako komunidade beltzeak aspalditik e, gehiagikeri poliziala pairatzen du eta horre, gehiagikeri polizial horren aurka eta oinerrizko eskubiden aldeko defentsa jarduteko Black Lives Matter izeneko ekimena abiatu zuten. Eta guk ekimen hori gure erakarriz, ba, mugimendu horren filosofia e, egokitu nahi genuko Euskal Herriko realitatera. E, beti ere, balore unibertsalak e, aldarrikatuz. Ba, torturaren behinbeineko amaiera eta eskubide zibil eta politikoen defentza aldarrikatuz, eta oroar giza, giza eskubide nain aldarrikapena eiteko. Esan bezala, balore balor unibertsaloiek gure Euskal Herriko partikulartasunetik defendatuko, defendatuko ditugu. Eta gure kasuan, ba, Euskal Herritar izateagatik, pairatu dugun atxiloketa, tortura eta espetxeratzea salatu nahi dugu, eta gaur egun ere Euskal Herritar izateagatik, ba, ba, salatu, salatu nahi dugu. Eta guztionengatik, en, eleak libre mugimenduarekin batera, gu hau zipetuok, ba, mater, bederatziak libre, lelopean, ba, kanpaina bat eh, abiatuko dugu gaurdanik. Kanpaina bat informazioa, salak eta burutzeko eta mobilizazio ezberdinak eh, antolatzeko. En, gaurdanik eta ziurrenik jada ikusi duzuen bezala, gaur bideo bat zabaldu dugu sare sozialetik, gero en, ikusiko duguna, Eta, bueno, bideo hau itziar bastarrika eta Bernat Albertik egindakoa da, eta Garasi San Martinen parte hartzarekin ere egin dugu. Beste alde batetik ere, interlokuzio bat e, jorratu nahi dugu, bai instituzio publikokiko interlokuzioa, zein eragile sozial eta sindikal ezberdinekiko. interlokuzia bereziki haien posizio politikoa esagutzeko alde batetik, eta eskubide zibil eta politikoen defentsan en haien konpromisoak ere lortze lortze aldera. <coughs> Aipatu dezakegu jada, da en bilerak eskatu izan ditugula instituzio gehienekin, bai parlamentu bi parlamentuekin, bai nai eta makunderekin, bai ararteko arartekoarekin eta bakea bizikidetza eta gizasku biden zuzendaritza nagusi nagusiekin. Bestalde batetik, Euskal Jendartea den kompromisoa eta babesa e, lortzaldera, en, agiri bat plazeatuko dugu haien atxikimenduak e, lortzeko. <coughs> Zenbait udaletxetan ere, mozioak aurkeztuko ditugu, zentzu berean, ez? En, instituzio publiko hoien nolait posizioa eta kompromisoak e, lortze, lortzaldera. Bestalde, e, Euskal Herriko Unibertsia bi konferentziak antolatuko ditugu, en apirila bukaeran eta maiatzazieran makropaiketa eta torturaren ingurukoak izango direnak. Maiatzan zehar ere, baia gure paiketaren testinguruan kaleko mobilizazio ezberdinak antolatuko ditugu, tokian tokiko bazkari irrikoiak, dirua biltzeko ekimen ezberdinak, itzaldiak eta bar. Eta bukatzeko, azpimarratu nahi dugu, Black Lives Matter kolektiboko zenbait kidekin harremanetan jada gaudela, eta aurre ikusten duguna da gure kanpainan zehar ba haiek ere modure ematean edo bastean parte hartzea eta haien babesa jasotzea. E, bueno, Bajar ginen harremanean e, e, bueno, zeharka mendauden bueno, hemen dauden joan ziren etorri zenean bizitan Angela Davis eta berak aipatu zuen mugimendua. Hortik sortu zen ideia eta batetik ideia garatu genuen hemen nola lurreratu hori konpetentu polita izan zitekela, bueno, hori ausipetu egin zuten eta e, bueno, hemen Angela Davisekin egon zen lagunetako batek egin diguzu bilana beraietako batzuekin kontaktuan jartzeko eta orainari ari gara, pues, bueno, beste kultura politiko batzu daude, beste ritmo batzuk eta ikusi pues, nola badago prestutasun bat pertsona batzuen aldetik, hori da esan diguten orain arte, baina ber nola hori nola gauzatzen den, ez? Pues, e, dokumento batekin edo bideo batekin edo nola egin.